Orain dela irakurtzen hasiko zara. Bai? Ze gaizki ala? Bai. Aspertzen naiz. Egin, berotzeko ariketak. Aspertingo naiz, Aspertu zu? Bueno, ez dizu sinesten. Hau bugatu eta segitu honan naho. Bai, zeizea. Gusten dugu lantxa. Bai. Lantxa puztu, hain? Bai. Bala mundu nazu. Ai, ama, ze pazientzia. Zu jarri neoprenoa, eh? Boazon, xokolat krem! Ama, berditu bat nahi dut. Baina, gero utzi irakurtzen. Bai. Mesie, euskaraz bai? Bai noski? Zerezkoak dauzkazu? Begira, kremazkoak, xokolatezkoak... Kremazkoa. Kremazkoak. Eta edaririk? Bai, baina dena burbuilarik eta kafeinarik gabekoak. Primeran? Guztia €4. Hori. Eskerrik asko, untsa izan. Aio. Boazon, xokolat krem! Ibai! Ui. Boa! Listo. Aix. Bitu, esan dizutela kontu zibiltzeko pastelakin, Eta bergita zube sola, berriarekin. Bai. Gazen nahi gana. Aberri bai, aukera ederra dakazuta. Bai, gaztelu bat, no? Adin bereko azatu zulua, Hoxe, eta multxatura baino eder bat ematzea. Euskan irakurtzeko lasai, ez dut utziko... Ez. Gauza bat ingo da. Lantxan eman gitu nik itxaso. Ez da gehiago izango. Bai, Benetan? bai, zu lasai, irakurri... Etorri nahi zuen gure txalupan? Bai! Listo, nik eman bitu, zuk irakurri lasai. Gero kontatuko jazu, ze berri dago mundua. Bai. Aio. Eskerrik asko. Genian. Ulta, basai! Do